Bueno, sentxeazen akeukiteu asiratikan, estropan ikuste txukuna indula, kompleto asiratik bukaerara. Eukiditu hor tirabira datzu, ze arraun bat frustatu zaigu bigarren minutu nedo, baina buelta eman diogu eta jakin dugu aguantatzen, tanda asiratikan dominatu dugu, eta hor txer, pelerako. Bagenekin tanda nahiko zaila zela, bestiak igual puntu bat gorago ibiliko ziala, baina lehenengo luzea oso nahi tanda, hor nahiko parean jungea eta ondo aguantatu dugu, baina ziagoa eta gero igual bueltako luzea ez da inona izan, eta hor segundo batzu galdu ditugu, baina bueno, gu orokorrean gustora gelditu geha, ditugu arrauketakin, eta a ber, hurrengo astean kontsolazio txandan ateako geha, baina txanda hori irazteak jungo geha, eta a ber, gure maila ematea ez, baina bueno, orokorrean gustora.